Nafarroara jauzi egitekotan egon gara, eta ja bertan gaude. Bertan gaude, gaiarekin zerrikusia duten ertz desberdin horiek ere zurekin batera partekatu nahi ditugulako. Esaten ari gara, behin da berriro errepikatzen ari gara izenburuak alaxe esaten digulako, eskolak berak bakarrik ezin badu zer gehiago egitea dagokigu. Eta lehen da bizi eskatu nahi dizut, argazki orokorra, nolabait esatearren. Nafarroan, 16 urte bitartekoen artean, euskararen ikuspegitik, labur bada ere, ze erretratu aterako zenioke? Bueno, lehenbiziko gauza, egunon guztiei eta eskerrik asko gonbidatagatik Nafarroko gobernura. Nafarroko argazkia kontutan hartu behar dugu zonifikazioa. 1986tik aurrera Nafarroan indarrean dagoen zonifikazioa euskaraz eskolatzeko aukerari eragin diola. Eta horrek ondorioa ekartzen dute, noski. 2015 arte, Euskararen legearen aldaketa arte, legeak sarritako eremu euskalduneko hezkuntza sistema publikoak ez zuen D ereduan ikasteko aukera ematen. Eta hor ikastolara, familiek ikastoletara joan behar zuten, haien semeak, eta 5 baino ez ziren, 5 ikastolak baino ez ziren eremu ez euskaldunean. 2015ean Euskararen legea aldatu zuten, eta hortik aurrera ja Nafarro osoan eredu sistema publikoan eskubidea dago hautatzeko. Eta, baina egia da familiak oraindik traba asko aurkitzen dituzte eskubide hori bermatzeko, ez? Alde batetik ratioa behar dutela, 5 ikasle gutxienez montatu behar dute talde bat, eta ez badute lortzen, beste herrira eraman behar dute haien semeak, ez, D eredua ikasteko. Hala ere, egia esanez, D eta A ereduak Nafarroko lurralde osoak eratu dira, eta gero eta gutxiago dira Nafarroan ez bata ez bestea ez duten herriak. Bakarrik 9 herri, badira, oraindik ez A, ez D ereduak daukatena guztiak herri beran, eta dira Azagra, Argueras, Buñuel, Kadreita, Fitero, Funes, Fustiñana, Monteagudo eta Murillo el Fruto. A eta B ereduak aipatu dituzu. Eta horien inguruko irakurketa A eredua aipatu duzuela eta hortik hasita, Nafarroan A ereduaren gaineko beste irakurketa bat ere baduzu eta partekatzean nahi nuke. Guretzat, gure egoera soziala eta soziolinguistikoa, gu pentsatzen dugu A ereduaren autua, Euskararen aldeko autua da, gutxienez Nafarroan. Eta zergatik esaten dugu hori, gure egoera Nafarroak Euskal Erkidego autonomien aldean duen berezitasuna da. Alde batetik, Nafarroan euskarazko irakaskuntza ez da unibertsala, eta euskara ez da ofiziala, ez eremu mistoan, eta ez da ere euskaldunean, ez euskaldunean. Eta hau geografikoki eta demografikoki da Nafarroaren gehienan. Horregatik pentsatzen dugu, A eredua autua egitea, Euskararen aldeko autua da, eta familiak hautatzen dutenean A ereduko hori eskaintza, pentsatzen dugula euskararekiko atxikimendu seinale bat. Eta B ereduaren inguruan ze irakurketa egiten da? Hor ere berdintasuna dago, Nafarroak eta Euskal Erkidego Autonomoko B eredua ez da berdinak, ez? Gure B eredua da D eredutik oso hurbil dago, eta ziurazki horregatik oso gutxi, oso bazterrekoa dagoela. Bakarrik 0,5 ikasleak aukeratzen dute B eredua. Goazen osatzera argazki eruditzen baldin bat zaizu, 3 urteko aurren matrikulak nolabait ereduka, nola banatzen diren adierazita. Horrekin pixkat osatze aldera. Aurten, otsailean, egin genuen aurrezkripzioa,
eta, bueno, aurten eta gutxi gora bera pasaen urtean gauza bera gertatu zen, erdia G ereduan aukeratzen dute, hori da aurrek eskolan euskararekin harremanik izan gabe. Gero, 30%ak D eredua aukeratzen dute, eta besteak 20% A ereduan. Egia zanez, geografikoki oso desberdintasun handia behira, ez? Nafarroko iparraldean D eredua da nagusi, eta gainera hor, bai familia, bai kalean, bai gizartea, euskara hizkuntza ohikoa dela. Gero, Iruña eta Iruñ herrian mantentzen dute, ez? 30%ko portzentaia, batez ere ikastetxe publikoetan, baina gero herriberan egia zanez, hautatzen dute oso gutxi. Herriberan geldituko gara momentu baten iruditzen badaizu, Nafarroko Eremos Euskalduneko eskola publikoetan D eredua ikastea ahalbidetzen duen euskara legearen aldaketari ere aipamen egin diozu, ze aldaketa ekarri du horrek D eredurako herriberan. Zertan nabaritu da aldaketa hori? Bueno, esan dudan bezala, herriberan egia da, D eredu familia gutxi hautatzen dute, ez? Baina egia da ere etengabeko igoera dagoela, ez? 2015 arte, bakarrik ikastola da, ikastolaren aukera, baziren, eta ja 2015-etik aurrera, sistema publikoan sartu dugu, eta hor, ja, badira ikastetxe publikoaren sortu diren D ereduko unitateak. Adibidez, 2016an Kaparroso, Tafaian eta Lorosan, 2017an Errimerrin, Antzinen eta Aion, 2018an Zesman, Badasoain eta Azkoienen, 2019an Gaztejonen eta azkena, iaz Mendigorrian, ez? Orduan, horregatik pentsatu dugu A ereduak ere, D ereduak oso garrantzitsua izan da eta sendotu behar dugu eta bermatu behar dugu, baina A eredua ere garrantzitsua izanen dela herriberan batez ere, hori, euskararen hurbiltzeko, ez, aukera. Argazkia eskatu dizut, aski zehatza da, orain arte aipatu duguna, eta ertzetan ere egoten dira bestelako elementuak ere, matrikulazio datuei eragiten dietenak, eta ze beste faktore hartu behar ditugu kontuan ulertzeko argazki hauena. Ni bi azpimarratuko ditut, ez? Alde batetik jaiotzeko tasa, eta beste batetik despopulazioa. Alde batetik, gu gero eta ume gutxiago, ez? Badugula Nafarroan, aurten 300 bat gaur gutxiago zeuden 3 urteko ikasgelan hasteko, helduren ikasturtean 200 bat ikasle gutxiago izanen dira. Eta, jaiotze tasa gainera, hori, D ereduak pisurik handiena duen eskualdetan larriagoa da, ez? Gutxiagoa da. Adibide bat jarriko dut. Pirineo osoan, Erronkari Beharrien Zareitzun eta Ezkoan, aurten D eredu nagusi den eskualde horretan, 17 haur baizik ez daude helduren ikasturtean 3 urteko gelan, ez, apuntatzeko. Koreian, berriz, herrian D eredurik ez duen herri bateak, bakarrik A eta G ereduak, baina 80 haur apuntatu dute, ez? Orduan, beraz, dinamika demografikoa ez zaio euskarazko euskantzari laguntzerik ari, ez? Baina, ala eta guztiz ere ni baikorra izan behar dut, eta pentsatu dut, porzentaia mantentzen ari da, ez, azken urtetan. Lehen ere oso zearbidez edo aipatu dugu, ez dugulako astirik izan horretan ere sakontzeko, baina noski, erronka demografikoa ere oso aintzat hartu behar dugu, eta pentsatzen dut bereiziki garrantzitsua dela, orain arte argazkia hitz egin dugu, baina orain plangintza hitz egitea eskatu nahi dizut, eta beraz hor zalantzari gabe elementu horiek oso aintzat hartu behar dira. Euskararen lehen plan estrategikoa 2016 urtean onartu zuen gobernuak, lehenengoa, bigarrena preste dagoela edo, hortxe ja, leister ateratzeko moduan edo, plangintza estrategikoan,
egindako lan honetan, momentuan zer jasotzen da? Haur, ez da gaztetxoen hizkuntza politikaren inguruan. Zer da, ze lerro aurre ikusten dira, orain egin den plangintzarik eta honetan? Bueno, gu 2015an oso garbi geneukan, hori euskara plan estrategikoa, behar zuela, eta plan estrategikoen barruan sei ardatza ziren, eta bata da hiztun berriarena, Eta, bai, hor, zer eginen dugu, edo zer planifikatuko dugu, hori, alde batetik, bideak sendotzea eta bermatzea, egoera, esanez, segun eta non, egoera ez da oso euskaldundua, baina egia da, hori, erakunde publikotik behar du, sendotu behar dugu, tresna eta bidea, eskolaz kanpoko batez ere ekintza bultzatzeko, Egia da ere, lehenbiziko beharra euskaraintzak hartzen duten ikas ereduak sendotzea dago, hori hezkuntzako departamentuak eramaten dute, baina gure aldetik, Euskarabideen aldetik, hori euskaraz jardueran, eskolaz kanpoko jarduerak bultzatu eta sendotu behar dugu. Planifikazioa oraintxe egin da, ez da garain makala izan planifikazioa ere egiteko, pandemiaren gorena ere hortxe tartean sartuko zen. Esaten ari gara, eskolak berak bakarrik ezin du, baina eskolak oso paper garrantzitsua jokatzen du, eta galdetu nahi nizuke, ia pandemia honek euskararen erabilerari eragin ote dion, edo uste duzun eragin diola, edo zerbait nabaritu duzu, diagnosi horretan jasote duzuen? Bueno, nik uste du oso garbi dagoela, Azkenean, COVID-en pandemia gure bizitza osoa ukitu ditu, Eta, aurren eta gaztetxoen bizitzak, batik bat, Orduan, egia da, eskolak itxi genuen, adibidez, eta eskolaz kanpoko jarduerak ere itxi genuen. Orduan zer gertatu zen, ahultasun asko, ateratzen ziren. Konsumo digitala handitu zen, eta hor gu ere ikusi genuen euskara arlo digitalean duen ahultasunak, Eta, hori erakusten digu, hor ere landu behar dugu, eremu digitalen barruan, Azkenean, gure ustez, hizkuntza arrakala sortu zen, batez ere Nafarroan, batez ere familiak euskaldunak, aukera gutxi zituzten, Eta horregatik, hori pentsatu behar dugu, eduki digitalak ere sortzea edo bultzatzea. Aisialdian euskararen sustapen eta erabilerari erreparatzen zaio nabarmen euskararen bigarren plan estrategikoan, eta pixkat zehaztea eskatu nahi dizut, zertan datzan erreparatze hori eta posible balitz ze ekintza edo nabarmendu litezken, plangintza horretan behintzat aurreratu daitezkenen artean. Bueno, hiztun berriaren ardatz barruan, badira helburu espezifiko bat, haurrak eta nerabeak euskarazko hiztun bilakatzeko eta euskaraz sozializatzeko prozesua sendotzea, eskolaz kanpoko aisialdia eta kirol arloetan. Eta hor, bi proiektua, batez ere aurrikusi dira, bata da esparru ez formalean sendotzea, eta bestaldetik ere eskolaz kanpoko ekintza programa antolatu ikastetxean bertan, Hor, ikosteko euskara ez da bakarri irakasgai bat, baizik eta, hizkuntza bat, tresna bat, hori sozializatzeko, batez ere hori. Etorkizunari begira, ze erronka ditugun hori galdera bera izango da, holtza honetatik pasako diren guztientzat, bistan denez, etorkizunera proiektatu behar dugulako, eta ze erronka, zer daukagun eskuartean, lehentasunak asko izanik ere, ze lehentasunari jarriko genioken argifokoa Nafarroako kasuan, Ana? Bueno, gu erronka handia ditugu alde batetik euskara politizazioa edo partidistaren eztabaida ateratzeko.
ez, alde batetik. Eta hor Nafarroan egia da, nahiko berezia gara, eta, bueno, egia da, hor erronka handia ditugu, ez? Baina, bueno, ja, gai zehazken barruan, badugu erronka batzuk hori ateratzen dugu. Lehen aipatu dugu, ez? Jaiotze tasa, nola egin, nola egitea, ekartzea, ez? Familiak, ez? D-eredu eta ereduraren hori apuntatzeko. Eta egia da, hor, gu badugu jatorri migratzeko nafar populazio oso handia eta gero eta handiagoa. Ja, 16% dira, jatorriz migranteak, ez? Eta hor, gehiena familia gaztea dira eta umea dituzte. Eta, erakargarria egin behar dugu, ez? Atzerriko jatorria dituen familiei, ez? Gero, zeharkakatasuna. Azkenean, euskara ezin da bakarrik eskolan irakastea edo eskolan erabiltzea, eraman behar dugu euskara, batez ere Nafarroa, ez? Bereziki Nafarroa kalera ere, kultura, kirol, jardueretan eta halako gauzetan. Eta gero, toki entitatekin lan egitea, ez? Lan egiten dugu, eta harreman ona ditugu, baina sendotu behar dugu, ez? Halako harremanak eukitzeko. Desberdintasunak desberdintasun, erronka batzuk zalantzarik gabe komunak dira eta behin eta berriro, entzuten ari gara jadanik ekosistemaren trinkotzea, ezta? Horren adibide argi diren bi praktika ikusiko ditugu jarraian, eskola orduz kanpo nola eragiten den edo islatzen dutenak, bi praktika horiek era.eus eta euskaraz klika dira, jarraian ikusiko ditugu, bideo testigantza jasoko ditugulako, bi egun hauetan ere, holtza gainean gertatzen dena osatzeko, aipatu den bezala ez gatozelako zerotik inundik ere, eta praktika horiek ere partekatzea bada ikaspen prozesua. Beraz, konbidatzen zaitut, praktika horien testigantzak bideoz ikusiko ditugun horiek hemen ikustera, eta eskerrak emango dizkitzut noski, eskaini diguzun tarte honengatik eta azalpen hauek guztiengatik, mila eskerrana. Zuei. Eta disfrutatzen.